A ber, teorian badoa. Edo joan beharko litzateke. Bale? Teorian martxan dago. Badoa. Bale. Litzateke. Entzuten naiz, bale, primeran, bale. A ber. Bale? A ber, hau kerdituko dut neure burua entzuteko. Eta ikusi beharko litzateke argazki bat. Dena... teorian ikusi beharko litzateke, mesedez esan hortik atxetik basaudete. Ikusi beharko litzateke argazki bat, Hearthstonekoa, jartzen duena Hearthstone txapelketa, Gamerauntziaren logoa, eta hashtagka jarri beharko litzateke. Vale, beraz, pasatuko dute estenaz, vale, ikusiko duzue, edo ez dakit ikusiko de... Joder, eta orain eukurasatu nau. Will says your last Hearthstone... Vale, segundu bat, a ber, sartuko naiz berriz. Eta, segundu batzuetan ikusi beharko zenuketen eure Hearthstoneko kontua. Vale, mesedez ez urduritu. Nagusi jauna. Mesedez ez urduritu nagusi jauna. Mesedez nagusi jauna horatxan, zaber ez urduriko. Ez urduritu, me cago en la óspera. Sartzen ari da, vale? Hor ikusten duzuen nire today's quest eta bar. Vale. Azkenean nola geratu da gauza, azkenean bakarrik daude Sergio eta Iker Ipes, ez banaiz erratzen. Vale. Nagusi jauna, horrengolako praktika gehiago egiteko delayaren erroioa. Nagusi jauna, beraz, egingo dugu, nago X edo bota diot mesua WhatsAppetik, ez nago erantzun. Karraz jauna, ez dakit agertzen den edo ez, hemen ez dago konektatuta, jartzen du azkenengo konexioa duela 3 ordu ikusten dezakezue. Bai, nagusi jauna, hortik aurrera... Hortik aurrera nagusi jauna geratu zara, ja betiko. Orduan, egingo dugu, ideiak emon edo nahi baduzue, edo kurritzen zait, jake pizka bat ez izateko 10 minutuko beitu, bat dago AFK, wait for keyboard dago. Orduan, ez izateko 10 minutuko egingo dugu 2 edo 3 partidaien artean eta 2 edo 3 berenera edo klasiko bat. Zer iruditzen nagusi jauna, zuk esan mesedez. Zuk esan nahi duzun tokitik WhatsAppetik edo nahi duzun zuzaren nagusia, zuk esan behar duzun nagusi jauna. Zuk jartzen dituz bat abesteari erretatu, hola nik artean ikusle bezala sartuan naiteke bien, osea, bateko karrik, beraz, nahi duzunean edo nigatik prest nau. Prest nau hau gaineran ja martxan doa, hostia, ez dakiz esenako jarri nahi zen, urduri jarri nahi zen. Nagusi jaunak esaten duenean, zer iruditzen nagusi jauna, bota mesua edo. Nagusi jauna maite hori, hor zaudela, atxan nidak itoratzen zaudela. Venga, nahi duzuenean lagunok hasia zarete, botako diot igual hemendik mesua ikus dezan. Bota diot orain mesua, lasai. Nigatik
nagusi jauna, ondo ikusten baduzu, besta uste ezagun beroketa gisa, eta egin dezatela iruko berenera edo. Zer iruditzen nagusi jauna? Zer iruditzen egin dezatea beroketa dutena, nik hor burua batez beste ditu nintzen bitartean, eta zeu egitea bidaudenez bakarrik egitea iruko oberenera edo errerako zehoz zer iruditzen nagusen jauna. Ados zaudo? Ados zaude? Ez dakit jazta zer hostias esaten dudan. Zer iruditzen ideia hori? Claro. Nigatik bai. A ver, joder, nina gomen itxe egiten ikusiko balukete bezala me cago en la leche. Iruko berenera nik uste... Bai, nik berdin esaten dut. Iruko... Interesante egoteko. Egoteko. Arraro egiten zait, itxegit... Oitua hori zen da eta... Beitu, nagusiare, joder, berriz ere, itxegiten ari naiz, itxutin balukete bezala, la leche. Nagusiak bide berde eman du, beraz, mesedez, bata besteari erretatu eta agertzen zedeanean, joder. Esango, ohitura txarrak ditut, jada. Bienen tartean. En fin. Bueno, hau izango da... esango dut. Gamer hautxea prestatzen duen lehenengo... txapelketa, gestonean. Lehenengo froga be, bale? Zaiatuko gara... Txenez, neure bideoetan edo zuzen prestatuko dut, eta dileiaren kontu hori zaiatuko naiz... Listo, ikertza. Nik desafiatzeko nik txapelak endu baino gehi zen aldetik sartuko gara lehenik eta bin. Txapelak endu baino gehi hau nik nahi zoietako eskularro hartzen duena eta FOMBA! Kristo hostia ematen diona aurpegian. Beitu ikerik, nik iker priesta nahiko txetatua dago, egia esan da, nik daukada maztoa nahiko ondo geratu zait. Hemen agertzen zaizio ikus dezakegu hasi da Sergius kidea, eta ikerik bigarren postuan, horregatik dauka karta gehiago eta hori, manako karta hori, eta da hau, polito, egia esan da, kan bitariat, bai espresso, ezin da izan eroearen habilitateak edo magien objetiboaz, ezin du Sergius. Hemen ikusten diogu Sergioren eskua, ikusten zakegu bakarrik, muki hau edo ez dakit bitxo hau, irubi, ez dago txarto egia esan da, eta armak izatekotan bestea, lertzen ditu, hau da, bueno, ikusten duzu, drauntxuk hartz, bi karta lapurtu, lau bost laugatik, bueno, ez ondo, ez txarto, ez dakit nola esan, bueno, era baten, ez? Gero hau bigatik eta egiten dio, izostu egiten du gaiztoari, pikutara. Badako hau, polimorfoa, bueno, polimorfoa itxala izan da polimorfoa. Bueno, itxala da, alarmetan edo, bateatzen badizu hor kriston karta legendaria bat, adibidez edo
saiesteko, polimorfa kontra eraso bat da, horrein ikusten duzu. Nik adibidez hori ez nuke erabiliko, erabiliko nuke be emergentzetarako, ala nola, dagoen kreatura hori izan ez dudala goratzen, bizazpia, kolpe jasotzen duenean, hiru indar irabazten duela, horrelakoetan, arazoak saiesteko fire bala hori be, laugatik 6 mine egotea. Bueno, Briesta dauka karta bat, bost mine egiten diola zuzenean, nik eskerreko eska hori, biruari, zeren eta bat momentu baten, naiz eta bizitza hori da, klaro, nik logikoa da, hau da, bat ematen badizu, bueno, momentu baten min bat egite ez da besterako, bi jatea, bueno, bi egia esan da, bez, ez dela nola baitean, ez dela, orain suposatzen dut eraliko duela, beste fire bala, ez dago ziur, bai, justo, ikusten duzuenez, justo, egin dau. Polimorfoa benetan kostatzen duenagatik oso karta oso ona da. Horregatik gutxienez gordeko nuke emergentzietarako, eza? Ez duela saldu, bueno, hori ikusten duzuegatik 7-6 eta zule beste kreatura guztiak 3 gehiago kostatzen dute. Eta horre ateratzen da mordizkitos, bat mordizkitos, lau. Atzen duenagatik ez dago, nola baitan ez dago ez txarto ez ondo. Mordizkitos hilko du, agur mordizkitos, agur eta horre. Mordizkitos, agur eta horre. Eta ere suposatzen du bestea hilko nola baiteko ez den kontrola izateko. Hau da, garrantzitsua dela bestari mina egitea, baina baita ere garrantzitsua da eszenatokiaren kontrola izatea. Hori ikusten dugu ikerbit dagoela pizkat saiatzen kontrola edo ez taunta eta horrelakoek bera minez jasotzeko eta gainera Briesta dana danez lehen ikusten duzun bezaraz zenatu bi era zenatu zena daiteke aldiz maga zorgi bera habilitatea da ez susko bola dio polimorfoa nik ez duk baina bueno, supos bere taktika zengo duela hor pentsatuta bera beste 11 puntu jateko. Claro, hori ikusten duzu bere taktika eta orain 11 joderse paliza ematen ari dion. Ikusten duzen ez hor 11 puntu jaten dizkio, nik polimorfoa nolabaitean gordeko nuke emergentziatarako, bueno, kreatura hauek izan da nolabaitean eszenarioaren kontrol alduzulako. Hor ateratzen dugu ikerripe Lord of the Arena, 6 gatik, 6 post, ez dago txartu eta lehitzen du indagilea. Eta ematen dio Lord of the Arenari suposatzen du bait, beste bi bizitza puntu gehiago. Ez dago bat ere txartu, 7 gatik. Beitu hau esaten duen lehen kreatura, 7 guru berserker bat. Lapurtuko ditu bi karta berezi, osea bi karta gehiago eta hau ez dago bat ere txartu, pena da norabaitean randona izatea, baina bueno ez dago bat ere txartu, igual pizka berari puntu bat hori ikusten dugu. Eta beitu, kreatura bat gainera hil dio. Horein ez dakit taunt hori ikentzeko ez dakit zer sakrifikatuko duen. Nik suposatzen du sakrifikatuko duela 7-6. Gainera horri esker lortuko du, bueno, bere kreaturak hori ikusten dugu hori zen hemengoa. Ai, kaka. Bueno, berari 4 puntu min egin dio eta hori ikusten dugu berriz ere 7-6 bat ondo dago, baina beleitatea, hau da, beleitatea dena kreaturak 3 norbaitan ai ama estarria zelako ritmo daraman hitz egiten ari nintzera, nola baitean bere kreaturak 3 kristal gehiago kostatxa puta nola baitean puta bada, ora, ostia, Lord of the Arena moko, huelda letxe, hor behi igual fastiatu diola hori txeltan Sergio Z bizka bat baliteke fastidio bat izatea edo ez horrein euleiko du habilitatea noiz baiten egiten da batzutan jeina batzuek egiten dute oniri beralit bola bat egit 3 atake irabazteko eta 5 batekin jasotzeko hola hau mina egiten duen bakoitzan ez dakit ez nola etxan dira noleko eta relementan mina egiten duen bakoitzan
izosten duela hori da, eta, bueno, hau ez da beste taun bat, ikerip tauten gatik ikusten dudanez egiten du nahiko apostu gogorra, gaina priesta da, priesta ez, orain nahi leheliko du suposatzen dut, daren kontra, nik suposatzen dut, nik uste, nik lan egingo nuke, eta gero magiarekin hil, behar bada, justo, berserkerrarekin eraso, holan boste atake izateko, zei bizitza bez estelako hainbeste. Beitu ba, horrekin... Ostia! Bueno! Hori ikusti dugu Sergiusen lehen... Asia? Ez da egon batere txartu, Kriston Parisa sartu dio... Ikeripi, ea zer esaten du... Ideak, oso ona deka, urrengoan lol. Bueno, lolean abizatuko dut nik nire konexio kaka potro honekin lolean bai ezin dudala neu egin loleko zuzena, saiatu nintzen behin eta ordenagaiaz blokeatu bez, baina internet petatu egin zitzaidan lola geldiara zitzaidan, beraz, nik lolekoa ez, oso ondo egin dizue, oso polita izan da partida egia izan da, orain ikeripen ardetik sartuko gara berriz erretatu egiten direnean bat besteari, momentu Sergius bat ikerip huts, nik egia esan da ikusi gain arte uste dut badakitala nore eramango duen saria, ez badu zarete gogoratzen, Hugo jokoaren kei bat da, estimenako keia. Egurre gogor orengoan, animo, suposan joan ez nagoela entzute, baina nahi bau zute, esaio zuen nire partez animo alduela irabazi, gutxienez zera, ohorekoarena edo irabazi behar duena, hori gaztenean esaten den bezala el de la un. Baina, bueno, nahi duzutenean lagunok bigarrenera jo, eta hitz egiten dut... Esango... Opa, jode, mayúskuletan esan diodun, madre mía. Arkatu, joder! Teklaumadari katua... Espera, bueno... Horrein ikusiko dugu ikeripen aldetik, gogoratu ezin duzuela, ezin duzuela priesta hortatzen baduzue, priesta jarraitu behar duzuela, baina alduzuna da karta sortaz, baina ez pertsonaiaz, hori beti gogoratu behar duzue, garrantzitsua da, eta bitartean, baimena ematen badidazue, bitartean, behiratuko dugu Twitterra, ea nolako errekuntza daraman, behar bada jetxiko dute bera eskerretara, ikusten da ez da, osea, men ematen dit frame batzuk jauzi egin direla, baina ikusten da ez da, mesedez, joder, sin notifikazio moko, guela, niri zalet, Twitter, jarriko du neuk ere, Rantzungo diogu... Irabazleak onraindu beharko dau. Nik ez dakit, ikusten da ez da, mesedez? Jarritzen da ikusten escapean bai edo? Teorian ikusi beharko litzateke, jarriko dugu hemendik Twitterretik lehenengo partidaren epa lehenengo partidaren irabazlea Sergius jarriko dugu bere Twitterra ja bide batez @Sergio izan da Nimo arribo
Azpiko hanka bat gutxienez. Jo! Ez duzu ezer gutxi eskatzen duzu, Neu emango dizuet urdoi azpiko hanka asetunean, baina nire azpikoa, Jarriko diogu. Horrentzun dut, barkatu, segundotxo baten geratuko dut, zer esan didaten. A ber, ez tarria ja pizko bat kaskata, hemendik ez, joder. Hemen zer esan didaten, hasiko gara urrengoan, noski, jode, nahi duzuenean. Trampik ez, Trampik ez, osea, trampik ez egin, me cago en la leche. Batxutan lagazo bat ematen da. Nik ere ikasi nagusi jauna, nik ere ikasi behar dut zuzenean ikusteko nola aktualizatzen duen Twitterra ikasi behar dut hori jartzen nolan, zuzenean ikusiko da nola aktualizatzen den hemen bideoan. Hori begiratu behar dut nola egiten denen, nagusi jauna, lasai, urrengo dako, saiatuko naiz ikasita ekartzea hori. Beraz, lasai. Eta, bueno, hori, nahi duzutenean, Ikerripen ikuspuntutik oraingoan, bere masoa pizko bat ikusteko. Gainera, nik orain priestarekin gogor ematen ere naiz. Ai, amatxo maitea, hartu behar nuen pizka bat. Nik adibidez nire priestaren masoa orokorrean koste kartek dira, ez dago, bueno, ez dago ez txarto, ez ondo. Bueno, ez dira, nik utxiko nuke. Nik personalki utxiko nuke. Eta azten da ikeripas egin zaigu, txanda pasatu behar du. Karta hau egiten duena da bat eman beste kreatura guztiei, zenatokian dauden kreatura guztiei. Aldiz hori ematen dio eraso, osea min bat, osea puntu bat minean. Ikusten dugunez ezin du oraindik ezer atera. Urrengoko txanan, eta hau ematen dio bat minion bateri. Hori horren daukan habilitatea da, mina jasotzen duen bakoitzean. Hiru uste dut zirela? Jaso egiten dutela. Aldiz hau, neska hau duenean, karta bat lapurtu egiten duzula. Ikusi dugunez, bi bizitza gehiago ematen zion, eta aldi berean, ikusten bestarekin kontamentatu dizudena da, batxotan egiten dana. Horrein behar bosten min egingo. Suposatzen dut erin bere txandan ikeripe egingo duena da sendatu, karta bat lapurtzeko, nahiz eta bi manakin geratu. Ideari bez, zer egingo dio, alako kontra erasoa. Utsi dio, nik uste dut horrentxe bertan ikerriperi geratu zaiola pizka eta aurpegi, what? Zer demonte gertatu da horrentxe bertan? Hora gertzen da, Raffle Hunter, ateratzen. Ikeripe hori egin beharrean, zuzenean erasiko nioke berari. Eta ikusten dugunez, taunta fastidiatu dio, zuzenean eraso. Eta bestea ikusten duzuenez, magia bakoitzeko atake bat irabazten du. Beraz, nola baitean, hori hiltzea izango litzateke. Bale, pizkat hor... Jode, jale, estarria lertuta daukat. Nolbaiteko prioritatea hori izango litzateke, nire ikuspuntutik. Horreinean nola egiten duen, suposatzen dut hortik izango duela beste... magiaren bat, ikusten, hor prest. Hiru bilakatu da, beraz, beste tonta behil dezake arazorik gabe, eta hiru lauarekin berari zuzenean erazu. Hori taunta dauka, bat biko kreatura bat gatik. Bi hau uste ez zeukan karga. Karga ez daukanez, pizkat... Baina datzen diola bi bizitza, beraz primeran. Bestea batekin geratu da. Erdi garbitu dau eszenatokia, pizka bat kontrolpean. Nola baitan erdiko... Horein,
Ikerriperi gertatzen ari zaio niri gertatzen zaidan askotan, karta gabe geratzen ari da, eta hori benetan inotxet kriston putada bat da. Supusatzen dut, ostia, hor Sergius, ai, izan du Sergius, zuzenean, berari eskiolako Ikerriperi, eta, bueno, nolbaitean, jainkoaren eskuan dagoen zehozer, zuzenean bi egitea ba, suerte ditzela da. Bi bizitzarekin dago, eta tori suposatzen du akabatu egingo duela post bat horrekin, edo ez badauka hortik magikoki beste magiaren bat erabiltzeko, posible dela Sergius da. Sergius jauna, daituko diogu Sergius... Sergius zorgi izango litzateke. Sergius... ez dakit nola jarri motea, Sergius... Etxizo erabilea? Dakit ez dakit zin... Ikerrip Taunt. Edo horrelako zozer, ez dakit, ez nahi zozu onda ez izena jartzen be, ez pentsa. Beitu, adibidez jarri duen azkenen gori, dauka Dead Rain bat, zaten dala, ez dakit. Dead Raid bat, esan nahi du, kreatura horitzen denean beste zehozer egiten duela. Bi bateko kreatura bat jartzen duela mai gainean. Hor atera du mordizkitos, ikusi dugu hor. Ikerrip norabaitean galduta dago ja, txanda honetan. Sergiusen eskoan geratuko da hil matxakatu edo ez, txanda honetan. Nahi du txanda be pasa dezakezu. Zuzenean Sergius da irabazle eta bera eramango da Aian Serreta wellplayek. Agur, bitu, magia batekin. Ba bueno, Ikerrip da galdu du. Nolabaitean Sergius da irabazle, irutik bira hasi duelako. Baina, bueno, nahi baduzute bestea egin, nahi duzue hirugarrena egin, zuen bezala, Kriston paliza izan da, Crack Sergio, Karras eta bestea hemen ez dira agertzen. Karras deskonektatuta gorenik eta bestea niri gutxienez nago erantzun. Beraz, zer diozu nagusi jauna, zer egin behar dugu? Zuzenean emango diogu Victoria Sergiuseri eta jolaste esatela hirugarrena amistoso bezala. Ea lortzen duen Ikerripi irabazten edo hemen bukatutxak emango dugu Gemerotxaren lehenengo txapelketa. Zer esaten dezute? Zer esaten duzu... Joder, kalean daude hor jumeak edo, ez dakit. Plagioaren polizia! Plagioaren polizia datorrela. Pintxopote! Nahi baduzue hirugarrena jolastu... Benak iltatxe ardauarekin. Nahi badezutenik hemen etxean daukatik ekarri zeidaten bozka botillatxo bat. Bueno, ez dakit kompartitu edo niretzak geratu, Bat bi indeu. Hasi duzula! Ostia! Ba, bueno, nik ez dut ikusi, jode! Ikusi nahiko nunke teknologiak batxutan lagun. Edo, esan, zer nahiago duzue? Hemen, nagusi jauna? Nagusi jauna? Zuk esan zer egin dugu edo eta hirugarren bat jolastuko dugu aspertzen garelako. Txapelketan nola baitean ja bukatuta dago, bueno, ez egin nagusi jauna, zuk esan, besteiak ez dira gertzen. Twitterra sartu diot, primeran, nagusi jauna, zuk zer uste duzu egin behar dugula. Vale, lasai lagu. Nagusi jauna, zer egingo dugu? Hemen bukatutzat emako dugu edo... Edo zer egingo dugu momentuz?
Joder, mesedez, esan, kasu hauetan ez dakit, lehenengo aldia da, txapelketa bat prestatzen, hostia! Apoio... Baina, bueno, lehenengo esperientzian ikustu nahiko izan dela egiteko. Amaitutxak emango dugu edo dugu. Hilugarrena jolastu nahian edo gure dozue herriak itxe egin dizala. Vale, ba orduan, lasai, Vale, ba, lasai. Ba, hemen lehenengo txapelketa ikeri bi, eta komantatzen jaten ez telefono jotik. Telefono jotik komentatzen idatenean, ikerip bat, beraz, legalki edo, momentuz irabazlea Sergius, beraz, nik olan ikusten dut, bestak ez direlako agertzen, zaten irustez deskalifikatu beharko genituzkelako, ez agertzeagatik, nik ikuspuntutik nagusi jaunarekin itxegin beharko nuke, edo itxegin beharko dut, baina bueno, onartu izan da lehenengo aldatuko dute estena, hor, onartu izan da lehenengo, esango dut, lehenengo gemirautxiko mayor número de conexiones simultáneas saspi eta horrein. Tiempo de reproducción total. Ah, vale, irur, duración de reproducciones en directo, 8 minutos, bueno. Ba, hemen amaitzen da, gemirautxak prestatu duen lehenengo txapelketa. Espero duzuen guztok izatea. Principios, ikerip bat, Sergius B, beraz, principios irabazlea Sergius izango litzateke, beraz, printzipioz nik uste, nik uspuntutik, besteak ez diren ezagertu deskalifikatuak eman beharko genituzke, nagusi jauna esatea. Baina, bueno, espero dut zuen gustuko izatea, gustuko izan baduzue, badakizue like favoritos guzti hori, eta zabaltu alduzuen toki guztatik gamerautxiaren izena. Eta besterik gabe, ikusiko gara urrengokoan eta anima urrengo txapelketarako premio segurazki lortzen ditugula hortik premio potolotxoak banatzea. Ba hori, ez dakit euromillosesen loteria premio potoloa, ez dakit urdai azpiko hanka, formula bateko kotxea, helikoptero bat, Ferrari bat, hainbat goza Poltzak be, Rolls Royce eta lakoa be prestitugu hemen oparitzeko sari gisa. Baita ere behar bada aiztai bat Las Vegasen, hori lanik itxegin beharra daukagu, baina hortik posible egotea izango da. Eta besterik gabe, urrengoko txapelketan ikusiko gara. Beraz, bezarka bat guztiontzat, eskerrik asko hor egoteagatik, eskerrik asko ikusteagatik, animatzeagatik, eskerrik asko gemerauntziari txapelketen ideia aurrera eramateagatik, eta eskerrik asko ikusle guztiagatik, hor egoteagatik, ikusteagatik, Twitterren jarraitzen egon zaretenok, eskerrik asko hor egoteagatik, hor dida Twitter erretzen, ziur nago gainera erdu galera trending topic batera eta bian telebisten agertuko galera hor gemerauntziak kriston txapelketa organizatu egiten dau eta irabazle Sergius atera da, naiz eta ikerrip kriston paliz eman dion behin, baina batxutan suertea Sergiusen alde jarri da eta bera azkenean atera da galaie. Ba eta hori, moztuko dut bestela hemen azten naiz gora bera lioka, eta urrengo arte lagunok,